Miriam Otxatorena naiz, Iturgoien bizi naiz, 51 urte ditut eta lanbidez hartzaia naiz. Egunon, zer moduz? Bueno, betidanik gustatzen zitzaidan nekazaritza eta beltzantza eta abar, horako gauzak, eta orduan, 2010-11 urtean, lehenago etorrian nintzen herrira bizitzera, neraman urte batzuk, eta pentsatu nuen hemen nengola soberena izango zen, beti gustatu edo gustatzen zitzaidela astea egiten, ez? Eta orduan, bildotxa eta behor batzukin hasi nintzen, hasi ginen, etxekoek, eta poliki-poliki hartalde bat egiten, eta handik urte batzutara hasi ginen gazta egiten, ez? Eta mundu hontan sartuta gaude. Iruditzen zitzaidan, hemengo menditara hobeto egokitzen ziren animaliak eta nik hobeto manejatzeko baita etekin ekonomiko bat, gaztaren bitartez eta hola, ardiak erabaki nituen jartzea. Gustatzen zaizkit ere behor batzu ditut, eta egia da ere bai, behiak eta hola ere gustatzen zaizkidala, baina dena ezin da, eta aukeran ardiak gehien bat hori, ardi eta noin arretzen da gure usteategia. Hartantzaren zikloa, gurea gutxi gora bera, hasten gera orain abenduan bukaeran ardiak goian ditugu, mendian, eta orain normalean da lurra edo umatzen hasten direnean. Bitarte hortan orain goian daude, eta orain abendun elurraren arabera jaitsiko ditugu, edo umatzen hasten direnean orain abenduan, hasiko direla abenduan bukaeran. Orduan ardiak umatzen dute ikuiluan eukitzen dugu, eguraldi txarraia normalean ere egoten da urtarrian eta otsailan, orduan ikuiluan egoten dira, umatzen dute eta hilabete batekin bildotxak edo asuriak kentzen ditugu, eta hasten gera ardiak jeisten. Ardiak jeisten ditugu goizta arratsaldez, eta daia garaia ere hasten garena gazta egiten, ez? Eta beste produktuak ere egiten, gaztan bera eta esnea eta olako produktuak saltzen. Gero martxoan aldera normalean kalera ateratzen gera ardiekin, egunez kanpoan pasatzen dute eta arratsaldez berriz ikuilura bueltatzen dira gaba pasatzera, eta normalean maiatzan bukaeran ekainean igotzen gera jeistekotako ardiekin gora jeistera. Eta maiatza bukara ekainean goian jeisten ditugu ardiak, jeisten dugu egunero esnea gaztategira eta gazta egiten dugu. Eta gero uztaian normalean oporrak hartzen ditugu eta ardiak ere bai, ez ditugu uzten dugu jeisteari, eta igotzen gera egunero buelta bat ematera mendira ardiak nola dauden eta horrela, ez? Tartean, baita ere, gazta egin eta gazta saltzen edo feritara eta hola juten gera edo banaketa egitera, ez? Pixkat denetarik egiten dugu garai hortan, ez? Udaberria eta neguan, ez? Uda eta udazkena lasaiagoa da, bakarri da mendire egotzea animaliak ikustera eta gaztak prestatu saltzeko, ez? Bai merkatutan edo baita dendatan. Orain garai hontan, normalean, gaur gazta batzuk prestatu behar ditut, azkeneko gazta dira, eta ari naiz banatzen, eta pixka zatitzen denda bakoitzari zer eraman eta hola, jungo naiz gero behan ditugun moxal batzuk begiratzera, igual eskapatzen dira eta hola, eta orduan buelta bat ematen dut, eta berdena ongi dagon, eta bazkalda horretik ere banaketa egitera jungo naiz. Ez dago 24 orduko lana, baina bai da, ez dakit, bizitzeko era bat ere bai, ez? Hemen jai egunak eta hori, berez jai, asaliareatu badaukan jai egun horiek ez daude, beti dituzu, o beti edo ia beti daukazu gauzak egitekoak, eta orduan, eramaten dut ondo azkenean hautatutako gauza bat dalako, ez?
behartuta izango balitz, pues segurazki ez zitzaidan gustatuko. Baina, bueno, azkenean ere aukera daukazu askezera gutxi gora bera ere bai, aukeratzeko, bueno, segunetan hartu dezakezu jai, ze ordutan edo noiz egiten dezu lana, ez? Igual ez daukazu ordutegi finko bat, lana bai, baina zuk antolatzen zera lanaren arabera. Batzutan zaila da, beste gauzak egitea, edo lagunekin egotea, edo familiakin egotea, edo beste aktibitate batzukola antolatzea, pero bueno, azkenean saiatzen gera dena pixkat egiten, ez? Lana eta asealdia edo. Niretako lan polita da, azkenean naturakin egotea, askatasun hori edo menditan ere ibiltzearena, eta beste bat hori zure lanaren antolamendua. Eta bueno, aukera ere da jende asko ere ezagutzen dezula. Ematen du aukera jendearekin ere erlazioak eukitzea, ez? Salmentaren bitartez jende desberdina ezagutzen dezu, eta hori ere baloratzen da gauza polita bezala. Erakutsiko izotuen nahiko hutsa eta pixka desmantelatuta dago, baina hau da gaztategia, ez? Hau da gaur esan dizuen banaketa egin behar dugun gazta horiek, eta hau da gaztategia, gaztategi txiki badaukagu, nahiko artesana, ez duz egiten dugu gazta, ez daukagu mekanikoa, kuba mekanikoa, eta bueno, txikitxoa da, baina daukaguneko izpenendako, eta moldatzen gera, ez? Ez da beharrezko kriston instalazioak eta bar. Gainera, bueno, inbertsio txikia egin genuen, ja nazkatuta ginalako beste inbertsiotaz, eta bueno, gaztategi humila bat da, baina bueno, gazta egiteko modukoa eta gazta ona egiten dena. Umeak banitun ja lan hau aukeratu nunean, ez? Orduan bai umeak txikia ziren, eta bueno, egokitzen nintzen, lana egokitzen nun gehiago umeei, osaiatzen nintzen, ez? Egia da gauza batzutan zaila dala, baina orduan ume txikiak zirenean gazta egiten nun beraiek ikastolan zeudenean. Osea, hori esan nahi du, hasten nintzala errege oporretak eta gero, ez nun hasten lehenago orain bezala, eta usten nun maiatzan bukaeran hasten zirenean bakarrik goitzez. Bestela zidan denbora ematen, umeak eskolara eramatera, umeekin arratsaldetan egotea, eta orduan egokitzen nun pixkat ekoizpena umeei, ez? Egia da ere bai zaila dela, umeak azkenean txikitatik egon dira hartzantzari lotuta, arratsaldetan ikastolatik atera eta ikuilura juten ziren nirekin, edo maiatzan edo goian juten ginean egon dira ardiak ikusten, behorrak ikustera, eta asteburuetan ere bai gurekin, baina gure lana egiten, ez? Eta baita ere, tokatu zaie laguntzea, nahiz eta txikiak eta umeak izan, lagundu izan dute desente, ez? Askotan ere, lan garai potenteetan eta hola ere, umeak lagundu behar izan dute, berdin zait arratsaldetan, igual jaisten nahi nintzala, beraiek gaztak prentsatik ateratzen. Orduan, saiatzen zera oreka horiek egiten, ez? Baina zaila da. Egia da, ez direla, igual ez degula dedikatu umei, gaur egun egiten diren gauzetan umeekin, ez? Eskolan patioan egotea beste gurasoekin eta ikastolako lagunekin, hori ez dute eduki, ez? Azkenean lanbidea ere kondizionatzen zuen, eta korrikan jasotzen dituen ikastolatik eta ekartzen dituen ikuilura edo etxera, ez? Edo herrira. Orain jungo era soro batera handitu dela motxal batzuk, begiratzera ongi dauden, ez diren eskapatu, eta buelta matea, ongi dauden bakarri bigilatzera. Bale? Etorriko zarete, ez? Nirekin. Eskatu baino lehen, sarria ere galtzen
hartzantzan eta hori esaten dezunean pixkat hori hartzaile izan nahi zalea, harridura, ez dakit hori oztopo bat den, baina bai jartzen dizun jendean pixkat igual zalantzan ia kapaza zaren, ez? Azkenean ezjakintasunatik, gure ezjakintasunatik berria izan ginelako, eta gian igual ere emakumea izatagatik, ez? Zenbait jende esaten zidan, baina zu ibiliko zera hor lanean ardien artean? Eta esaten zen, bai, ez? Edo, bueno, oztopo hori ez dakit oztopoa den, ez? Edo gogoratzen naiz hori traktorra jo nintzanean erostea, jo nintzan bakarrik, eta saltzailea galdetu egin zidan, ez? Ia zergatik ez nintzen etortzen senarrakin edo aitarekin, ez? Hori oztopo ez da, baina ez dizute ematen konfiantza edo ez dizute transmititzen gai zarela gauz horietako. Oztopak aurkitu ditut, azkenean ia zerotik asteakin, zaila dela bai lurra edo antzematea edo gauzak lortzea edo toki bat egitea, ez, hartzantza munduan. Baina bestela, bereziki hola desberdintasuna ez, gehien bat harridura hori edo jendeak kuestionatzen du ia zu izango zaren kapaza erabakik horiek hartzeko edo gauz horiek egiteko. Beste nekazari batzuk asko lagundu nautena, hasteko eta hartzain munduan zaudenean, eta orain ere bai. Eta badira beste batzuk, trabajarri dituztenak edo kuestionatu izan dutenak, ez? Denetari dago, harremanak, azkenean nik uste dut ere personan baitan daudela, ez? Denetari dago. Lagundu egin dutenak eta trabak handia jarri dituztenak. Landa eremua matxista da, gizartea matxista den bezala, ez? Ez gera landa eremuan paraisu bat. Seguraski landa eremuan ere, eta hori igual denborarekin hartu naiz, matxismoa hemen dago, azkenean gizartean dago, eta landa eremuan igual gizartea itxiagoa da, estrukturak tradizionalagoak mantendu dira, eta berez ere hori, sistema matxista batean edo patriarkal baten barruan gaude, ez? Zaila da ikustaraztea, nahiz eta beti egon bisibilizazio hori emandalako kanpora begira normalean gizona ateratzen zalako, ez? Nahiz dut feritara garai batean feria eguna edo jai eguna gizonezkoa juten ziren, emakume eta etxeetan geratzen ziren lanak egiten, bai ekoizpenekoak edo etxekoak, dena etxea dalako, ez? Eta hor geratzen ziren lana, eta feritara saltzera animaliak edo erlazio sozial horiek edo bilera batera normalean jun izan dira gizonezkoa, ez? Eta orduan daukagun imagin hori hartzai batena edo baserritar batena edo nekazari batena da gizonezkoa, ez? Naizta berdin emakumeak egon diren lanean, ez? Gertatzen zanazan, geratzen zirela lanean etxean ikusten ez den toki batean. Nire adineko emakumeak berez, herri hontakoak, gizonezkoak, nire adinekoak, inguruko adinekoak geratu dira herrian bizitzen eta nekazaritzatik bizitzen, eta egia da nire adineko emakumeak denak alde egin zuten. Ez dakit izango erosoa emakume batendako herri batean bizitzea. Ez dakit kasualitate baden edo beste herrietan ere hola den edo ze proportziotan, ez? Azkenean emakumea ematen du eskapo egin dula landa eremutik. Bueno, gizartea poliki aldatzen nahi da, bai hirietan eta bai landa eremuetan, ez? Baina, kostatzen da igual gizarte tradizionalago batean gehiago ezagutzen garela auzokideak eta hori aldaketako horiek ematea, ez? Nik uste dut hiri batean azkenean besteari ez ezagutzearen ematen du pixkat aurrerapen bat edo gauzak egiteko bestera bat. Hemen zerbait egiten duzunean denak dakite, ez? Eta hori ere nik uste dut egiten gaitula ere pausoak aurrera ez ematearena. Esan nahi ditut. Adibidez, manifestazio bat emakumena baldin badago, ez? Feminismoaren alde,
erresago da nire ustez eri batean, inungo prejuizio gabet emakume batean, hemen prejuizio horiek nik uste emakumeak gainean daramagula eta kostatzen zaigula pauso horiek ematea, ez? Azkenean denak ezagutzen garelako ere bai. Azkenean emakumeak eskapatu dut direlako, ez? Azkenean nik uste dut ere, beste lanarengatik, beste lan mota batzuk bilatu dute edo valorizazio lan bat edo egiten zituzten lanak ez direla ere kontutan hartu, bai etxeko lanak edo laguntza bezala konsideratu eginda, eta orduan bere soldatan bila kanpora joan dira edo, espulsatu ditugu emakumeak herrietatik, ez? Nik uste dut herritan emakumeak egon behar direla, eduki behar dute eskubidea bere ekonomia propia edukitzen, eta hor egiten duten lanen valorizazioari bai ekonomikoa eta bai errekonozimendu sozial hori eduki behar dutela, ez? Azkenean hemen egon dira beti eta egon behar dira bizitza egoteko, egon behar gera. Herritik hirira bizitzeko era aldatzen dira, ez? Desberdina da, hemen igual bakartiagoa gera, asialdeko gauzak ere bestera batera egiten ditugu, baina gizartea desberdina da, harremana paseotzeko tokiak desberdina dira eta desberdina. Naizta gauza askotan nahiko berdintzuak izan, ez? Eta gero eta desberdintasun gutxiago daude, ez? Ere bai landaremuan gaudenak ere hori, esaten dizute askotan zinemara juten zarete, nahi izan ez gero, juten gera, ez? Hiritan bizi zaretenok juten zarete zinemara, juten zarete antzerkira, maiz juten zarete gauz horietara, batzuk bai, beste batzuk ez, ez? Eta landaremuan berdin, aukera daukagu ere bai gaur egun mugitzeko eta gauz horiek egiteko nahi izan ez gero, ez? Egia da, desberdina da paseatzea menditik niretako edo paseatzea hiri batetik. Gauza desberdinak dira, ez? Harreman zuzen hori nekazaritzakin eta gauzekin niretako desberdina da. Niretako, ez dakit, erosketa batzuk egitera bazkaltzeko o bazkaria prestatzeko edo baratzara juteko eta lantzea zure elikagaia, desberdina da. Gauza asko desberdina dira, bestetan, lanbidea gero eta jende gazte gutxigo, gero eta emakume gutxigo ere daude lanbide hauetan, baserriko lanatan, baina niretako beharrezkoa den lanbide bat da, ez? Nik uste dut lanbide honetan jende asko egon behar ginela, etorkizuneko lanbidea izan beharko zen, eta nahi baldin badegu ondo elikatu eta ondo zaindu gure lurraldea, ez? Egon beharko ginen nekazari gehiago eta nekazari txiki asko. Pentsatzen dut, gizartea berdintasun horretan dijoan aurrera poliki-poliki, landaremuan ere poliki-poliki, gehiago kostata segurazki, aurrera egingo degula ere bai, ez? Aldaketak izango dela eta espero dugu estrukturalak izatea eta gizarte guztien dako. Ez egotea aldeak, ez? Bai landaremuan edo hirien artean, ez? Nire ofizioa, nire abeltzaintzan edo hartzantzan gauden emakumea berdintasunera iristeko, nik uste dut beste emakume bezala ere bai behar dela lanaen partekatzea, bai etxekoak eta bai lanbidekoak, eta bai gu eta bai gizonezkoak baloratu bata eta bestearen lana, ez? Egiten den lana guztiena, ez? Errekonozimendu hori, eta baita ere beharko da hortaz aparte estrukturetan edo gure erakundetan eta gure tokitan parte hartzea emakumeak, baina parte hartzea aktiboki, ez? Pixkat orain ematen den zea hori de bisibilidad o zenbakietan, baina ez izatea por numero, baizik benetan beharrezkoak ikusten gaituztelako parte hartzean edo emakumeen ikuspuntua eta beste bat bezala hor parte hartzea, ez?
Hauek dira aurten neguan ardiak hemen mendite jaisten ditugunean hemen umatzeko Ikuilu barrura ekarri dugun babak, ez? Aurten daukagu hola baba batzuk emateko, baita dilista eta txiribibi batzuk, eta gero betiko moduan garagarra eta oloa. Hau daukagu hemen, hau daukagu beste lan bat egiteko hauetako egun batean, baina tratorra puskatu zaigu eta orduan daukagu momentuz hemen. Jartu behar dugu zakutan eta hemendikan kendu. Hori da beste lan bat ez daukana urgentzia, baina egin beharreko lan bat, ez? Ez da eguneroko tasunean sartzen dugun lanak, baina holakoak ere suertatzen dira. Artzantzan bagera, hemen hola abartzuzan badira bi emakume artzai eta gaztagileak, eta meskoan ere badira emakume gehiago artzantza eta gaztagile moduan. Azkenean artzantza gazta egiteekin lotura hortan, igual animali horiekin edo gazta egiteekin emakume gehiago gaude, beste sektore batzuetan baino, ez? Adibidez, zereala hemen asko ere jartzen dela, ez da ikusten nola emakumeak, baina artzantzan eta gazta egiten eta hortan bai. Normalean emakumea ikusten dira gehiago, edo ikusten gara gehiago, eraldatzen nekazaritza eta gero transformazioan dauden ereduetan, ez? Eta txikietan gehien bat ere bai ikusten da, edo igual gure harremanengatik ere ikusten gara gehiago, ez? Badaukagu harremana, gero azkenean ere zalantzak dituzunean eta hori ere askotan edo favoreak ere eskatzeko gure artean ere egiten ditugu gauzoiek, emakumeen artean edo gizonezkoen artean ere bai, azkenean ez gera kompetentzia bat, lankidea gera. Eta gero merkatuetan eta hola bai topatzen gera, hor bai elkartzen gera emakume gehiago, ez? Merkatura juten garenean gure produktua saltzera, hor igual ikusten duzu emakume gehiago zure herrian baino edo beste herrietan baino, ez? Matxismoari buruz azkenean beste emakumekin eta ze hori komentatzen dituzu, ez? Eta baita ere eguneroko gauzak ere bai, ez? Azkenean emakume izatearekin edo umeekin eta zenbait kezka edo gure arduran diren gauzekin, edo baita ere papeleroi buruz, gehienetan ere emakumei gehienetan esaten dut, ez beti, tokatzen zaigu ere paperak, ustiategi baten paperak egitea eta gauzoien ditugun zalantzak edo arazoak eta hori ere partekatzen ditugu. Etorri naiz baratzara, hartzera gaurko bazkaria edo gaurko lehenengo platerrako prestatzera. Aber zer dagon, eta hori da gaur bazkalduko duguna. Begiratuko dugu pixkat, zer den urgentzia edo zer jan dugun azkeneko guetan pixkat aldatzeko el menu. Zer gero ja, orain neguko gauzak ditugu, eta joan behar da pixkat sailkatzen edo aukeratzen, zer jan. Nik uste urte osoan etxeko barazkiekin ibiltzen edo jaten degula. Haragia gero eta gehiago ere bai etxekoa, bai asuria eta bai, ez dizut esan nola bi behi ditugula ere bai, eta txekor bat hildegu urte osorako, eta ari gera pixkat lantzen gure autosuficientzia elikaduran. Eta saiatzen gera, zein bai gauza kanpoan erosten ditugu, zazkenean ogia eta beste gauzak eta kuskitixeriak eta hola, baina egunerokoa barazkia eta haragia eta hori normalean, edo saiatzen gara ia gehiena etxetik izatea. Azkenean, guk hartzantzan hasi ginean eta lurrarekin daukagun harremana da dena ekologikoan egitearena, ez? Baratza ikusten dezute ez dela gaur egun ikusten diren baratza perfektoak, belar pila bat daudela, baina ja garai hontan
barazkiak hor daude eta ez ditugu erabiltzen ez etxerako, ez saltzeko egiten ditugun gauzak, ez fungizidak, ez pestizidaz, ez? Iruditzen zaigu lurra zaindu behar dela, baina gure osasuna ere bai, ez? Eta saiatzen gara aldenta sanoagoa ekoizten, ez? Eta zaintzen ere lurra egiten dugun manejoan. Niretako zerbait den garrantzitsua, gero bestelak kriston kalteak ditugu bai, ikusten da bai alde klimatikoa, aldaketa klimatikoa, bai osasunean nola gauden, urte asko bizi gara, baina nola gauden, eta nik uste dut zaindu behar dela, oreka bat egon behar dela denean, eta horregatik egiten, eta sinisten duerako lurra zaindu behar dela bizitzan. Baratzeko gauzak daude zertifikatu gabe, etxerako direlako, eta ez dit zilegua hori orduan ezatako balio esan nahi dut, baina manejoa eta hori ekologikoan edo modu agroekologikoan da, eta bai arditan, bai behorrak eta hori daukagu modu ekologikoan, saiatzen gera ere aldenta gehiena kanpoan egoten ardiak eta behorrak eta jatea lurra ematen dunari, kanpoko paskaria saiatzen gera gutxi ematen diogu, baina bai bakarrik urtarrila otsailan martxoan etxe barruan daudenean, ez, oikuilu barruan. Bestela egon behar da oreka hori bazka egotea mendian eta animalien karga eta hori bere dagona naturan bazkaltzeko. Sinistu nik egiten dudana da abeltzantza estensiboa eta alden eta handina, ez? Zeukitzea eta saiatzen zera zure burujabe izaten zure animalietan, ez? Eta zaintzen ere lurra eta ekoizten dezuna, ez? Izatea jende guztiendako elikagai osasuntsuak, ez? Nekazaritza eredua intensiboa badakigu zer den. Azkenean da lurrari lotutako nekazaritza edo abeltzantza bat, non kanpotik ekartzen zaion bazka kriston kutsadura sortzen dagoen herrietan, baina baita kriston kalteak sortzen animali horien janaria lortzeko egiten den manejoangatik, ez? Gero lurroiek alde batean, bai berentzai Sudamerikan desforestazioarekin, baina baita hemen gari eta garagarroi ekoizteko moduangatik oso intensiboa da, eta botatzen zaio abonu inorganikoak eta pestizidak eta bar, eta nik uste bestera batera produzio txikiagokin eta lurra zaintzen, eta beste abeltzantza motakin ere egin daitekela, ez? Artiekin zer egiten dudan, ez dut deus egiten. Azkenean ardiak moztu behar dira, garai batean moztu eta saltzen zen, eta diru iturri bazan hartzailearen dako. Azkeneko urteotan juntzan, azkeneko hamarkadetan junda bere balore hori galtzen. Azkeneko urteotan eraman dute Debalde, eta orain, jasotzen dugu guri Debalde kooperatiba Obino eta Bakunorena, baina, bestela eraman barko genuke residuo zentro batera eta ordaindu artigia hor entregatzeagatik. Bentara noa bentatik nator, bentan da nire gogoa. Hango arrosak rabelinetan hartu dutan modioa. Bentara noa bentatik nator, bentan da nire gogoa. Hango arrosak rabelinetan hartu dutan modioa. Llorando